Herman Melville. Herman Melville 1819ko abuztuaren batean jaio eta 1881ko irailak 28an hil zen. Idazle hau New Yorken jaio zen. Familiaren enpresaren porrotaren ondorioz, Hermanek ikasketak utzi eta lanean hasi zen. Eleberriak, poemak, saioak eta istorio laburrak landu zituen. Bere lanik garrantzitsuena Moby Dick liburua izan zen. Gaur egun ere oso famatua da, eta pelikula asko eta antzerkiak egin dira. Bere aita burutik egin zen, eta handik 2 urtera hil zen. Bere familia egoera larrian utzi da. Hermanek 1851an baleontzi batean lan egin zuen. Esperientzia horretatik tipee eta homo eleberriak egin zituen. Hemen Herman Melvillen argazkia. Espero dugu gustatu izan.